Kantu berri bat sortzen zenbat alekin, zenbat buru hauste ideien atzetik. Errimak lotu zer esan nahi den jakin, eta esan nahi den hori nola adierazi. Kantu berri bat sortzen zenbat alekin, zenbat buru hauste ideien atzetik. Irteten, oka ilun hartatik, Gertan bati lotutan, ez du besterik. Oidu modura, gaurkoan ere, lokalean etxean zegoen. Leihopetik pasa naiz egunero lez, baina ezin jakin ikusi nauen. Txafin horrek itxututa nauka, nora bi